Setio horretan Paul Nicholson izan zen, Paul Nicholson gaur egun euskalduna da, bera kanpoan jaioa bada ere, eta 2002 urtean Arafatekin giza ezkutu modura hantxe izan zen, irudietan ikusiko dugu gainera, eta Paul Nicholsonek Arafat bera ezagutu zuen. Paul Nicholson, arratsaldeon, hortxe zaude eta hortxe ikusi zaitugu, oraintxe, Yasir Arafati hementxe zaude, hauxe. Horiz jantzita zaude eta Arafatekin. 2002 urtean izan zen, ez, Paul? Bai, alan da, bai. Eta, bai, izan. Momento historiko bat zen. Arafat bera asedio baten eta reokupazioa Israelen ejerzituen partetik hasikeria zen, orduntxe, momento oso importantia palestinarrentzako. Une hartan han izan zinen, ze oroitzapen daukazu une hartaz? Eta berari buruz? Bera topagen duen, bera gizon nauzila, osasuna nahiko kaltetuta. Baina gizon oso atsegina. Egunero etorten zan iluntzien gu ikusten, gu azioten eta berbaten. Eta gizon oso tankila. Tankila, ero behinik behin ez banik lehengo vitalidade ezaguna ez. Asedio oso gaiztua esan berentzako eta beren osasunentzako. Oso gerezpanago eta hau kontatzekoa da, Paul Nicholson, zuk bere gelan lo egin zenuen, gau batez? Bai da, anekdota bat. Egunero, guk eitzen duen lo toki estrategikutan, ez? Kamiseta zuri bateaz eta alan, ion bazan inbazio bat etxera, topatuko ben lehenengotan aktivistak. Eta neuri orko gabaz tokajaten beren gelan eitzielo. Eta neuk izan egon asamblean, ez, lagunari. Berak gizonak ez dau ingo lo neuaz. Neuaz zorronka itzen duten eta ez dotzat itziko lo itzen. Baina ezaben zurtan zuen ara eta tank. Eta efectivamente, bera ez banin glorik. Gaba guztia lanian eskartu bat neure presentzia eta neuken lleban lo, baina bera ez. Hori alan da. Alegia, berak ez zuen lo egin, ez zure zurrunken ondorio, bezik lanean pasazuelako gau guztia, eta zu lo egin zenuen, lortu zenuen, Paul, lo egitea. Pues bai. Azkanean, oitxura hartzen dozu, eta azkanean itzen dozu lo, erozelako tokizetan, ez? Aizu, Paul, eta egun hauetan ikusi duzu, Polonioren kontua, gaur albistea zalantzari gabe, zantzu handiak daudela, segurutzat ematen da, pozoin hori eman ziotela, sartu ziotela, hori izango da beste kontu bat, ze iritzi duzuzuk? No, seguro nao. Seguru zaude? Seguro. Eta orduntxe be, lehengoko hastien neuke izan eban, neuk seguro nao, duda barik. Eta erabazle haundizenak izan dira israelitak. Israelitak ezaben Arafat zala arazon nauzizena pakerako, baina azkanien argi dago. Arafat zan pakintzako gizon egokizena. Beraz, zuk susmo guztiak Israelen dauzkazu? Bai, duda barik. Aizu, beste kuriosidade bat, jaterakoan eta Arafatek neurririk hartzen zuen, edo? Ez gendu nikui jateko eskorik, baina oso gitzi. Iza bakarrik ikui genduna orduntxe zan ura. Ur botelinetan, baina jateko oso gitzi ikutsi genduen, eta bera ez dut pentsaten jate bala asko. Orduntxe, orko hilian zan asedio hilia eta beren osasuna ia esan izan hain ona. Parkinson, lehenengo atariko ikuiban eta, azikeria eta
Baina ez, seguro nao, hori izan dela asesinato bat, eta ez bakarrik israelitak, nire ustez hor interes frantsesak eta estatu batuen, servizio sekretuen interesak argi dauz horbe bai. Hortxe dago zure testigantza, beretan Paul Nicholson estimatzen dizut, testigantza hau airean eta zuzenean kontatu izana. Eskerrik asko, zuheri. Eskerrik asko eta gurbero bat.